Lehen agurrekin hasiko dira gure gaurko abenturak, Gabon zaldibi utzi albora, egarriak ta logurak. Nola gaur hona batu gaituen, osin berdeen itxurak, dena daukera ederra baina, denak dauka arrisku bat. Ea neurrian sorditzak egun kilimak eta azkurak, ea neurrian sorditzak egun kilimak eta azkurak. Hona hemen, zuentzako gaia. Zuek, Beina eta Atanel, herri txiki bateko sexu bereko bi laguntzarete. Lagunak eta pisukideak, ez gehiago. Baina herrian zurrumurroa dabil bikotea zaretela. Zuri Beñat, horrek asko eragiten dizu. Zuri Danel, ez dizu asko asoilua. Iruna bertso 8ko handian, Beñat hasita. Zaldibiko bi pisu batean, behin elkartuta horrela, ingurukoek ikusi zuten, biak mutilak ginela, eta geroztik zurrumurru bat, herri barruan epela. Ni neu naizena bezala nahi dut, ezagutu nazatela. Nik ondo dakitzaren hortatik, pertsona ona zarela, naizta kalean ibiltzen garen, bikotekide bezala. Esango diet bihotz bihotzez, ta asko maite garela, nik argi daukat eta beraiek zer nahi pentsa dezatela. Nik ere ala bizi nahi nuke, baina haien begirada nire barruan bilakatzen da bizi ezinaren traba. Nik esango dut altu zer naizen, herritar baten gisara, ala jendea isilduko da, betirako behar bada. Isildu edo eta ez isildu, eta hitz egin zergatik, berez begian ikusten duten itxura txiki argatik. Nik guzer garen, nahikoa ondo zurea ere badakit, ez daitezela behin elikatu ba zure konplexuetatik. Ze erreza den esate hutsa, baina praktikan oreka, galtzen da Danel lagunak egon badira beti
kolpeka. Ni goierreitik kanpo ni joa, niretzat biba eureka. Aurre iritzitan preso bizitzen, jada nazkatu naiz eta. Zuk joan nahi baldin baduzuni, joango naizuaz batera, zeren zaldibin dagoen herria, izatez beinat hause da. Heldu daiogun eskua elkarri, aurrez guk egin antzera. Zugatik bada joan gaitezke, bizitzera Iruñera. Zuek, Eki eta Maili, bi aktore zarete. Asko kostata, ibilbide luze aipagarri bat egin duzue, zineman eta antzerkigintzan. Gaur, zuen memoria idazteko, eskaintza tentagarri bat duzue mai gainean. Zueki prest zaude proposamena onartzeko, eta zu Maili zalantzan zaude. Iruna bertso 8 handian, Eki hasita. Oharkabean jaso dugunez, horren eskaintza freskoa, izan ondoren bide bat latza, ta pasilu bat kezkoa. Ongi dakigu kulturgintza hau, xoxetik ongi ez doa. Ondorengoek pentsa dezaten ez dela ezinezkoa. Ondorengoek pentsa dezaten ez dela ezinezkoa. Bide luzea egin dugu guk, asko eduki ikasteko. Euskal Herrian edo Espainian hortxe batekoz besteko. Pelikula bat hiru telesai ere joan dira tarteko. Aktore onak naizta izangu ez dugu ezer kontatzeko. Aktore onak naizta izangu ez dugu ezer kontatzeko. Konta ditzagun gure beldurrak, konta ditzagun nekeak, eta kontatu langabezian genbiltzan hilabeteak. Gure karrerak ez dira izan guztiak lorez beteak, baina nahikoa da izatea euskal erreferenteak. Baina nahikoa da izatea euskal erreferenteak. Gure lanean izan ditugu zenbait gehiegikeria, bidea ez da erreza izaneki hori da egia. Ta beste gabe eman behar alda gizarte hontan aurpegia. Gure bizitza kontatzea ez aldaba arrokeria. Gure bizitza kontatzea ez aldaba arrokeria.
Maili etzazu tirita jarri, guk hartu aurretik mina. Egin dugunez bide honetan egoteko alegina. Zer kontatua izango dugu denok bezala jakina. Harrotasuna, harrokeria, ez dira gauza berdina. Harrotasuna, harrokeria, ez dira gauza berdina. Diferentzia hor nun dagoen pentsatzen dut egunero. Nik zer nahi dudan ere ez dakit ta zalantzan nabil ero. Baina nigandik gauza handirik ere etzazu espero. Nire bizitza konta dadila behintzat nil eta gero. Nire bizitza konta dadila behintzat nil eta gero. Zuek, Beñat eta Maili, 80 urtetik gora, bizitzan azken txanpan zaudeten bi alargun zarete. Gaur bikote zita bat duzue elkarrekin. Zu Maili jolaserako gogo zaude. Baina Beñatek esan dizu poliki joan nahi duela. 3 bertso 8 txikian, Maili hasita. Beti edadearen esklabumenpeko, oraindik gauza asko daude egiteko. Esan duzuna pentsa ezazu hobeto, ez dugu denborarik poliki joateko. Ez dugu denborarik poliki joateko. Teknologia dabil garatzeko arrunt, kuadrillaren baimena lehenik behar duzuzuk. Beraz bota ditzagun mus partida batzuk, kanpoan kuadrillako bilaguntxo ditut. Kanpoan kuadrillako bilaguntxo ditut. Baina nik hasi nahi dut bizitza berritzen, ta zu beste aldetik ez zara isiltzen, zeba ez gara azten gozamenak biltzen, nire gizona duela 20 urte hiltzen, nire gizona dela 20 urte hiltzen. Nirea 30 ta ze enbarazu, Tinderrek elkartuta hor zaude jotasu. Azkar joatearen zalea zarazu, taka-taka hartzeko lana badaukazu. Taka-taka hartzeko lana badaukazu. Kostata iristen naiz ni taka-takaran, adina handia, sekulako adina baitut behar bada, baina plana argi dut hauxe duzu ara, larrua jo dezagun gero hilko gara, larrua jo dezagun gero hilko
baina ninago ritmo hain desberdinean, gusto delikatua daukat aginean, ze bizitza bukatu nahi nuke finean, ezkontza eta hileta egun berdinean. Ezkontza eta hileta egun berdinean. Korrika martxan doa euskararen alde, ta joango naizen niri einezkero galde, jakin nik ez dudala eiten hortik alde, ea ezten joaten korrika de balde. Atarratzen irten zen Bilbon amaiera, Ta igual amaieran elkartuko gera, euskaran alderako modua hauxe da, ea hizkuntzak egin dezaken aurrera. Lan baldintza kaskarrak gaztearentzako, orduak pila bata, soldatak hain plako, baina indarra dugu borrokarentzako, eta oihuka gara beti aterako. Soldata justukoak prezioak gora, Ta holan gabizela joan da denbora, martitzenean danok Gasteiza Bilbora, egiten den guztia gutxi izango da. zuek, June eta Maili, etorkinak zarete. Majo kostata izan arren, lana baduzue. Sosa batzuk aurreztuta ere bai. Baina inor ez dizuete etxe bizitza bat ailokairuan utzi nahi. Iruna bertso 10 txikian, June hasita. Alokatzeko etxeak nik ezin kalkula, baina gu ikusita sortzen da ez dula, ta ezin dugu etxerik eskura sekula, gainetik entzun behar sentituz mardula, bertako denei lanak entzen diegula, bertako denei lanak entzen diegula. Jada 11 urte dira etorri ginela, ta ezin aurkitu etxe on baten epela. Naiz ta kanpotik izan herri bat itzela, argi ikusi dugu gu biok horrela, euskaldun arrazistak ere badaudela, euskaldun arrazistak ere badaudela.
tristez betea dago kale dena, ta guk irentsi behar, horrek dun kondena, naizta gu biok nasten diegun barrena, aintzat hartuz parean, hortxe jartzen dena, haiek ematen dute bildurra handiena, haiek ematen dute bildurra handiena. Hemen goa beti on ausart tapetoa, guri eskuaz hartzen digute lepoa, eta berdindu zein den gure egitekoa, behingoz uler dezazun hause da gakoa, arrotza izaten da beti kanpokoa, arrotza izaten da beti kanpokoa. Baina ezin da onartu beraien esana, bidali nahi gaituzte eta banan-bana, gaizki hartutakoan aberatsen plana, ni aldiro joango naiz sendatzera drama, gure alde borrokan dabiltzanengana, gure alde borrokan dabiltzanengana. Bizitza ez da erreza, zaldi bi partean, dena komplikatzen da hemen bapatean, gu beti gara txarrak, gu beti kaltean, baina segiko dugu tunelen batean, norbaiten enpatia aurkitu artean, norbaiten enpatia aurkitu artean. Hona hemen eki, zuri egokitu zaizun gaia. Duela 5 urte atzerrira joan zinen bizitzera. Gaur gurasoen betiko etxera itzuli zara. Lan munduaren zailtasun handi, ta bortitzak ikusita, Alemanian etxe bat daukat, ta iragana igurtzika. Ingeniariak bertaragoaz, haunditu nahian puxika. Orain berriro entzun dut hemen estazioko musika. Nire zati bat topatu nahian, beste bat bertan utzita, larai, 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 larai. Beste bat bertan utzita. Naiz erabaki ona izan zen, haseran aruntzakoa. Herri minetik bizi dut orain, ta horixe da gakoa. Ja ez dakit zer den nire etxea,
ez dakit zer den kanpoa, horren errudun da nire herria eta gertatutakoa. Leku guztitan nagoen arren, inoiz ez naiz bertakoa, larai, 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 larai. Inoiz ez naiz bertakoa. Hona hemen, June, zuri egokitu zaizun gaia. Gaur ere eguna bakarrik pasa duzu. Ohera sartu aurretik balkoira atera zara, eta herriko plaza jendez lepo beteta dago. Oean buelta eta buelta egon, naiz gaualdean lehenik, baina plazatik iger ziteken, bazela parranda zenik. Lau paretaotan bizi naiz orain, inoiz hartu gabe trenik. Balkoian jarri naiz eta malko bat atera zait azkenik. Bizitzan inork ez zidan esan zahartzaroa hauzenik. Zahartzaroa hauzenik. Bakardadea zertzen gaur arte, egia esan enekin, plazan jendea kontentu dabil, haien denen lagunekin. Baina alperrik nago begira, beraz oe aldera ekin. Izarapean sartuko naiz nita nire buruarekin, ta ea polit amesten dudan gaztetako kontuekin, gaztetako kontuekin. Hona hemen, Maili, zuri egokitu zaizun gaia. Denda txiki bat duzu zure herrian, eta urteak daramatzazu lanean. Gaur bezero bakar bat ere ez da sartu. Nire arropa denda txikian daramatzat hainbat urte. Aspaldidanik salmenta denek beraka egin duten. Bizi modua atera nahian orain ze planen zapuzte, ta herritarrak datozenik ez dezazuela bauste. Lehen maitatzen gintuzten oiek orain ahaztu gaituzte. Eta nik pena eta amorrua sentitzen ditut senean. Hemen guztia usteltzen baita gutxi batzuen izenean. Denda guztiak isten dabiltza, pausoz pauso ordenean. Eta halako ezinegon bat sentitzen dut barrenean. Falta garela esango dute jada berandu denean.
eta zuen botoen arabera, boto gehien bildu dituen bertsolaria, entzuleen saria, Maiyi Agirre. Segurezko taila bat. Eta txartela jokoan, pena, bi bakarri daude, eta gaur hemen bigarren postuan, Gabiriako txartela lortu duen bertsolarietako bat, Eki Mateorena. Eta Gabirian kantatzeko txartelaz gain, 13. Osinberde sariketako irabazlea, Maiyi Agirre. Garaikurra eman ta gelditu naiz, hemen nire aulkian zut. Egia esan eskerrak jende, askori emateko ditut. Beste saio bat daukat Gabirin, gaurko saiotxo honen truk. Kantatzen edo ikusle gixan berdin gozatzen dugu guk. Beste